Komisaldegitik deitu dizute agertu dela erranez. Beldurra nagusi bada, beltzagoa denez gaba, zenbat minutuz begira, ordulari honetara. Haserre bat izan gendun, ta 5 egun dira jada, falta zaizkidala bere, mimo bere besarkada, bere irriparta erantzun, eta bere begirada, kiribilduaz joan naiz, luzaro nire baitara. Tik-tak ordulari batek dio taupadaz taupada, bainantza komisarian zain daukat nire alaba. Bainantza komisarian zain daukat nire alaba. Komisariak esan dit, lasai, xuabe, hemen dago bai benetan, hemen daukat parez pare, negarrari eusteko ez dut nahikoa, abildade, bare behar nuke baina, oraindik enago bare, naizta alabaider beti, hain izan den buru jabe, beldur askotara egin izan dit buruak alde. Bortxatuta hildutela, pentsatu izan dut alare, neskok beti beldurrera kondenatuta algaude. Neskok beti beldurrera kondenatuta algaude.
Gauak bere baitan zenbat, Drakula zenbat marrazo, zenbat igual zenbat edo, zenbat buenota akaso, baina alabak badaki minetaz egiten paso, ta haunditzen asia da mantxo, komisarian sartu naiz, barruko geletara so, eta hor dago eidertxo, nire sorgin ta iratxo. Esan dit damutu nintzen, ez gaur baizik eta atzo, 18 bete arte, enaiz joango amatxo. 18 bete arte,